guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet, gaur Euskal Jira berriz ere ospatu dadin, lanean aritu diren pertsona, elkarte eta kolaboratzaile guztiei. Hitzordua mantentzea lortu dugu eta euskal kultura eta historia berriz ere protagonista nagusiak izatea gure hirian. Euskal Jirak ia mende bat darama Irundarrekin, urtez urte utzik egin gabe. Une oso zailak igaro izan ditu, baina berritzen eta egokitzen eta batez ere ehunka lagunen laguntzari esker, bizi-bizirik dago. Euskal Jira kultura da, identitatea da, parte hartzea eta bizikidetza da. Jendearen aleginean eta ilusioan oinarriturako festa aparta. Horregatik argi genuen Irunek ezin zuela Euskal Jirarik gabe geratu. Euskal Jira guztiona delako, Irungoa eta herriarena, Irungo nartasunaren parte. Antolaketa arazoen aurrean, udal pausu bat aurrera ematea erabaki du. Aurtengo edizio ospatu ahal izateko. Elkarrekin lan eginez, maitasunetik eta errespetutetik. Euskal Jiran lan egin duten pertsona guztiei zor diegulako. Horiei eskerrik asko udalaren izenean. Euskal Jira zuei esker izan da. Bestalde, gure helburua ez da edizio bat antolatzea. Euskal Jiraren etorkizuna bermatzea baizik. Amaitzeko, noski, dei egin nahi diet herritarrei. Edizio honetan parte hartzera, ongi pasatzera. Ni ziur nago ahaztezina izango dela Euskal Jira merezi duelako. Irunek merezi duelako. Bai, aurten pentratoia eta gero berezi bezala do Tornontza txapelketa emakumeena. Aspaldiko partez ahal izango batea. Trontzan neskak, mutiak eta egon dira, baina neskak, ia zeitxura dataten da ben. Eta ze berezitasuna du Trontzarena? Jendeak jakin dezala pikat, zer aritik joan behar duen ikusten? Trontza, askoran aldian trontza parejak izaten danetik, bikotiak bai ondo konpenetratu hon bidabe, kortiak, ebaketak, epaiak ondo emateko. Berezitasunak egin bat hori da, pareja bikote hori ondo alkar hartzia. Bertzeko komeni dela lehenik aipatzea, alkatesak esan duen bezala, Euskal Jira ez dela jai ekitaldi hutsa, baizik eta gure memoria bizia, gure ondarea, kulturaren tradizioak eta adierazpen oso nagusia. Batez ere bere espiritua kalean elkartzea, edo belaunaldi berrien honen gure herriaren transmisioa edo balioa eta ondarea transmititzearen. Zentzu hortan, transmisio espiritua aurteko programan oso ondo isladatu da. Haurrentzat eta familientzat, alde batetik, jarduera ugari prestatu ditugu. Era divertigarri batean, berea egin dezaten, ez? Urdanibia plazen eta ospitale zaharreko lorategietan puzgarriak izango ditugu. Santiagoko Deabruaren taldearen eskutik aurjolasak, atseginaren eskutik erraldoiak, baita adinekoentzat ere, jai honek ez ditu ahaztu nahi benetan gure kultura eta gure historia ondarearen oinarri diren pertsona horiek. Zentzu hortan, horren adibide berezia izango da Igabez Batzak eskinitako emanaldia Ama Xantalen egoitzan. Eta, programazioa bera, informazio orokorra zehatza bakizute gonga dela eskuragarri, baina, baita aipatzeagatik edo gauza nagusiak aipatzeagatik, hasiko da bustuak 7 ostirala, arratzaldean talo eta gazta postuen irekiarekin, hasiko da, jarraian erraldoien desfilea, Ama Xantalen aipatutako emanaldia, kantu jira, jaikia diren eskutik, eta eguna bukatuko da larun batean, egun nagusiena izango da, 8:30 hasiko dira da postailu dultzaineroak taldeak iana egiten, baita ere hiriko hainbat guneetan txalapartak entzungo ditugu. 10:00 artisau azoka eta esan dugu gastronomia postuak irekiko dira, eta baita hor
Eraiki dantza taldearen emanaldia hasiko da. 11etan desfile nagusia, betiko gurdiak ikusi ahal izateko, eta baita goizean baitan, Irungo txistulari taldea, eta Irungo banda, jarraian ere kemen dantza taldea, taldean dagoeneko, trikipotea, eta Antzier Romeri zein Gora Herria taldeen kontzertuak izan. Eta gero ja bukatzeko igandean, asteburuari amaiera emateko, herri kirola protagonista izango ditugu, Gipuzkoako herri kirol pentatloi txapelketarekin 11:30 hementxe. Eta batu dugun bezala, eskerrak ematea posible egiten dituzten eraiki talde, entitate eta bolondrez guztiei, animatu irundarrei, baita bisitan daudenei, atetzea eta osatzea.